Bueno, eta ze, kabi jatetxia, zenbat urte zuazte bertan? Ba, guazi ginean, oindala 23 urte. 23 urte, ja, eh? Bai, 23 urte pasatxo entxe. Bai, 87, bai. 87. Azaro baten, bai. Joama eta biok hartu gendun, Joama nere senarra da, bea sukaldaria zan. Eta biok, Bilbon genden biok. Bea sukaldari moguan eta nik azetari moguan. Eta, erabaki gendun, barrian egandula etorri. Eta beare Zumarragakoa alda? Ez, bea Urretxukoa. Urretxukoa, baina bai, bertan. Bai, Urretxu eta Zumarra dare, zubia pasau, Zumarra hemen, da Urretxu zubia pasau eta ondon. Netzako nik bik maititut igual, ni Zumarrakoa eta bea Urretxukoa. Ez dago bate inolako pikeik bion artean. Eta gure bezeroak gainera Zumarrakoa eta Urretxukoa dira, osea que ni un problema. Eskutik eman da. Hoi da. Guri oso ondatu gintuzten hasieratik eta oso eskertuta gare horregatik. Eta ba hoxe, oindala 23 urte, biok herrira etorri gendula, Bilbotik, bizimodu baten bila, lasaiago, bueno. Eta nola bukatu zenuten Bilbon? Osa horri bilbide luze bat egon goa, Bilboa iritsi baino lehenu bai, ez da? Bai, bueno, ni junitzen, kasetaritza ikastea, Bilbora. Joan bazion garai hartan, Pedro Zubigenakin akilarren praktikak egiten. Ze ona, ze fina, hortik handator, ni badakizu bertan, ninditun praktikak. Bai? Bai, eskolako praktikak, ni sukaldaritza eskola ikasi nun, bukatu ostian, bakizu praktikakin bihar diala sukaldeko titulua lortu alizateko, eta Pedrokin ninditun praktikak, eta ze gauza on asko ikasi nitun. Ze txuku niten dian lanak, zen bat... Ja lo creo, maixo hundiekin, ez da? Bai, holako maixoekin asko ikastea. Eskaina sukaldea, dana ikasten da, disiplina, dana. Eta beha hoentzan, egiten zune ikasketak entzitun sukaldeko ikasketak, zean Galdakoko ostalaritza eskolan. Bai. Eta, azte burutan juten zan, hori aklarrea. Eta ni hasi nintzen, Bilboko Leioako fakultaden kasetaritza ikasten. Osea, beha zetorren gehiago ostalaritzatik, zu baino, zuk kasetaritza ikasi zenun orduan. Bai, baina ni txikitan, nire aitea amak zukaten taberna bat, Paraisu izena zukana, Zumarran. Eta... Orduan badakazure bai, odolian dakazu. Ni banketetan da, lau hankatan, umen itzela, mai arten jolasen, jolase hazin ditzen, haman lau urte arte, ni tabernako kontu banekizkin esan izute. Gero, kasetaritza iteko asmo horrekin, Bilboa junitzen, eta antxe, biok, alde zauretik ezaguten duen elkarre, baina antxe, eta behaz izan hori Pedrokin, da gero nik erabaki nun, nahi segitu nuen estudiatzen, da beha bukotizutun ikasketak, eta zoz egin behar. Eta, erabakizun, Bilboa etortzia. Nerekin, ez da? Erabakizun zugatik, ez da? Bai, pizkainagatik. Dudi gabe, beti badago amodilua mentartian. Bion artean, behak erabakizun Eta, Pedrok esan zion, baina, azken erabakia... Pedrok ez zion askatu orduan, izorratuko zion. Askatu Parisa juteko asmoakin, o Parisa bidaltzeko asmoakin. Behak erabakizun Bilboa jutia. Nik askotan mitzatzeten, ez dakit ondo inotezun, ezkin otezun, baina alaxe, erabaki hartu zuen. Baina intzun. Talteako, honeako, baina erabaki hartu zuen da, alaxe. Eta zu kazetari gisa, nun ibiltze zinean Bilbon lanian? Bilbon, lehenengo hasi nintzen, olaindik ikasten egin nintzala, Euskaldun egunkarian, bere astapenetan, egon nintzen. Gero, 5. mailan, neola, beka bat orkestu nintzen, beka beratatzen nun, Euskal Telebistakoa. Eta, basartu nintzen, alaxe praktikatan, beka batekin. Euskal Telebistan ibili zinen lanian, ondo da? Hasi nintzen informatibotan. Ibiltzen nintzen, instituzioak egiten, da, pixka danetik. Zenzut ikasten pila bat. Eta gero baita, bertati bertara programan egin nintzen, Andoni Azpurukin, Elisabete Garmendiakin, hori bai asko usten zidan, formatu hori izan, oso ondo. Eta nola, zuretzako izan zango gorrago egia esan Zumarra juntan bertan jatetxirik, zenarra gehiago kostatu zitzaion, zuri kasetaritza guztia, nola izan zan? Ez, porque geneukan bilok herrira itzutzeko zen hori. Bai. Hiriburuan aspertu zinaten, ala? Bai. Eta bitu, Bilbo ez da Madrid, ere esan izute neurria... Baina gu, herritan bizinean antzako bada hundila, Bai, herritan oso ondo bizi da, bitu ara. Ni herri aguntza horra zaten dut, ni